Gaur adierazi nahi duguna da, iraila 8 bakoitzero gure herria bilakatzen da emakume eta gizonen berdintasunaren eskubidearen oihartzun argi, eta Hondarribiko Bildutik 3 ideia azpimarratu nahiko genituzke. Lehenik eta behin, gatazka hau oso luze dijoala, eta oso luze dijoala Euskal Autonomia Erkidegoko erakundek ez dutelako urteetan arduraz eta ausardiaz jokatu, eta bereziki Hondarribiko udala EAJ-gatik gobernatuta egondana hamarkadetan, eta horrek eragindula gatazka hau benetan luzatzea. Bigarrenik ere adierazi nahi deguna da, alkate dekretua aurtengo hau gure irakurketa politikoa eginez, iruditu zaigula ez dela aldaketarik egon, eta beraz atzera pauso bat izan dela, azken finean emakumeen eta gizonen berdintasunerako eskubidean aurrera egiten ez dugunean atzera egiten dugulako. Baina argi eta garbi adierazi nahi dudana da, gurea kritika politikoa dela eta inondik inora ez dugula deslegitimizatzen gure udala eta hortaz ere gure alkatea. Eta hirugarrenik adierazi nahi duguna da, guk berresten dugula konponbiderako gure konpromesua, eta argi eta garbi adierazi nahi dugula, honek aldaketa bat behar dula, beste fase batean sartu beharra daukagula, herriak hala eskatzen du, azkeneko inkestek ere hala eskatzen zuten, datua da herritarren 79%ak eskatzen du formula berriak berdintasunaren bidean aurrera egiteko, gatazkaren konponbidea eta azken finean azkeneko urtetan gabiltzalako gatazka kudeatzen. Eta gure iritziz bada konponbidea kudeatzeko garaia. Eta zentzu horretan, eta norabide horretan, Hondarribiko Bildutik mahai gainean jarri dugu dagoeneko proiektu bat, proposamen bat, bihartik aurrera horretan aurrera egiteko. Eskerrik asko.